Zu zeu edo zeure ingurukoren bat, ezagunen bat, izan da sekula delituren baten biktima zauketan duzu inorra edo zeuk bizitzan duzu? Ba, neu lapurretaren baten izendan, zauketan du, baina neu ez. Sí, conozco a un amigo mío muy cercano que sí sufrió en nada justo en las fiestas de Maritxo. Bai, oso gertukoa den lagun batek eraso delitua jasan zuen Maritxu kajoiko festan. Oso bortizki kolpatu zuten eta ospitalean egon zen ingresatuta. Ez dut ez. Nik uste naizenik ez behintzat, inoiz. No, ez. Erasoren bat bai, baina... eta lapurretak bai, nire inguruan bai. Eta zela jardun izan dozu edo bakitzu golako egoeratan? Ba, nik ikusten dut saiatuko naiz nire laguna edo ingurukoa laguntzen, baina batzutan izaten da saia, ez dakit. Neuk uste dut, bai, neuk behintzat sekula ez dut eukizentzazinik ez dana segurua kalera urtetzeik. Conozco muchos lugares, o sea, yo encima... Atzerritarra naiz eta leku asko ezagutzen ditut. Eta hegoaldearekin alderatuta Euskal Herria beste toki batzu baino seguruagoa dela uste dut. Ez nik, kalia seguru. Oso tranquil bitzen gara kalian eta bai bilobak eta bero bakarekin bitzen dira, osea, horretik nik uste dut. Arrasatea oso segurua dela, bai. Nire ustez, gaur egun ondion bai. Nik uste dut bizi izan dugula beste egoera batzuk askoz belarrixauak, baina ez arrisku zaudirako kalien baizik eta beste egoera politiko bat bizi izan dugulako. Eta ni bai bizi izan dut beste egoera bat, baina gaur egun nahiko samurra da, ondo dau kalien ebitia. Yo creo que dentro de lo que cabe como están las circunstancias, creo que sí. Nik uste dut, egoera den moduko aintzat hartuta, baietz. Beste toki batzutan gertatzen diren inguruko informazioarekin eta nik uste dut baietz. Ni seguru irten naiz gelera. Nik uste dut baietz, nik ezagutzen duen jendia Euskal Herriko jendia nik uste dela zentzuduna eta egoten dela laguntzeko lako momentuetan. Udaltzainek tartzainek emundako datuen arabera, delitu guztien euneko zenbat uste duzu dela zuk ziberdelituak edo, bueno, uste duzu asko muten diala, gutxi muten diala, zeatik? Nik uste dut asko, nik uste dut euneko 50, 60. Gutxi dira euneko 20 da, bai, baina, bueno, zeatik uste duzu muten diala ziberdelitu horrek? Azkenean, tipo, igual atrebitzen zara gehiago eskutuan edo anonimatuan ditzen delitu hori. Jo, ez dakut ideiper, baina egisa da gaur egunean asko biltzen garela, ordenadoretan, eta gaur egunean itxendien erosketen gehienak zoritxarrez hortik die, eta gauza pila bat egiten diela, orduan pentsetan dut hori gehitzuko zala, baina biztakit asko da edo gutxi da. Delitu dana nixe euneko 20, euneko 19 da. Ez da, harriketan zaituen datu da dan, esan dozunagatik akaso igual espero dozun. Bai, asko ibiltzen gara, eta gaina diru asko manejetan daia bide horretatik, orduan, Sí, en teoría sí creo que últimamente se está dando mucho más lo de los ciberdelitos, ya que... Nik uste dut azken aldian gero eta ziberdelitu gehiago gertatzen direla, eta gaiez ez dakiten adineko pertsonei eragiten diela. Igual ya programas que automáticamente te dicen de has dejado tu currículum y tal. Banketxeetako mezuak automatikoki kurrikuluma utzi duzula esaten dizuten programak hori ari da eragiten iruzur kontuetan eta. Nik uste dut handiagoa, hori bai, hori handitu da nire behizo ezidaten, osea, bai. Egin nuen konpra bat, eta zozerra euro pentsau jatan, baina, bueno, aurrera. Eta handik hilabetera kontu bat, €300. Gero, urreko azabetera, guanetzak kutxera, eta gainera, ontekaz, teukosuz beste bi kontu, de ke? De China, bale. Nada, Juanetzan ertzainara, denuzatu nuen, eta eros kutxak bai, abanatu zidan dirua, eta ez, baina pasau jata bai. Haunditu pila bat zaiteko, egoera makinakin eta horrekin gaur nik berandu azinez, bueno, nire nakotela diakin, baina bai egisa da, arrisko ondisa daukila gaztetik datozenak, pasetzen dabilelako orduak, makina horrekin aurrera, eta hori ez da ona gizonezkoak dela garbi. Yo, viendo lo del día a día... Egunerokoa ikusita gehiengoak gizonezkoak direla esango nuke, nerabeak eta gazteak. Nik uste gazteak, kitxenak gazteak izango direla, eta gizonezkoak izan bat. Baina kontuen izan da, mail guztiko presuaren gatik, bai delito kalikuak, ero politika mailan be bai. Dana sartuko dira. Dana sartzen bada, nire ustez, gaur egun ondion, segun horregatik aldatu dut hori. Politika mailan gehiago dauz gizakuniak.
emakumeak gero eta gehiago dauz nire ustez, baina nire ustez indartsu hauan nahi dauielako izatea eta aurre egiteko eurak eukileikien arazoak edo pentsau horregatik, baina momentu honetan uste mutilak gehiago izango dela neska baino. 1806 pertsonatik 154 diala emakumezkoak. Zatik uste duzu, izan lekela datu hori. Eta espero zeben olako datu da. Zergatik, ez dakit zergatik esate, baina batak gizarte honek jarri dozkun rolakin, ez da? Azkenean, formalak eta arauak betetzia eta tokatzen jakuna beti emakumea gara. Eta gero gureko nauke pentsau bai, guk badaukagula beste ikuspegi bat zentzu horretan, zaintzaldetik dala edo eta gehiago zaintzen dugula ingurukoak eta gureko nauke pentsa. Harritu egiten hau, egia esan. Formalagoa garelako, emakumeak. Gizonak betik pentsau izan diez, poderia eurok daukiela eta horregaitik izan lekiela eta abusa bain daubiela eta etxen daubiela. Eta emakumeak momentu enten agian horren aurka fatiarren borrokatu etxen daubielako. Nek uste dut horregaitik izan lekiela. Hombre, la diferencia que puede haber es por el machismo que puede haber, ¿no? Siempre... Egon daiteken aldea matxismoagatik izan daiteke. Gizonezkoa beti da emakumearekiko indartsuagoa. Baina xehetasun gehiagorekin aztertu beharreko galderak dira. Nik uste dut igual, mutilak atrebitzen diralako gehiago, burruketan sartzera eta olako gauzetan.